Je palaguno con gedre lasto txapelen kanaleran lasto txapel naiz eta orain atxo jokatu nuen Yu-Gi-Ohren partidoa aterako txine dizkizuet non guk sorte handiagoa izan dugu etxaia baino. Hasiko gara hau eta hau hemen jartzen gogoratzen dudan, ez guaboku eta hau eta turno amaituko dugu eta orain aterako digu hau, erazten zehatuko da, baina kartoni esker libratuko gara eta defentsara joango denez, hil egingo da horrengo turnoan hau eta hau jarriko ditugu, oraingoan bai eta hau ere uste dut baina hori da eta hori da orain emango digo niri boterea hau akabatzeko eta lehen botatako karta eraliko dugu hau suntitzeko naiz eta 1000 puntu galdu eta honekin ja eraz zuzen egingo diogu txarra duena karta hori da hori, erazitzeko 1000 puntu galdu behar ditugula. Bai. Orain da hau erabiliko dugu eta suntzitzuko digute. Baina karta hau erabilita berriro gurekin izango da. Eta honekin hau erasetuko dugu. Suntzitua izango da. 1000 puntu galdituko min berriz ere. Hor 2000 puntu galduko digu eta hemen 2300 puntu galduko ditu berriro ere. Irudia da pizat sobreaktuatuta edo. Ja amaituta dago. Jarriko da, usuntzitzuko gaitu. Baina hartzen da jarriko du hemen karta bat, ez dio balioko esertarako. Baina, bueno. Bai, hau. Aterak du karta, ez dio balio esertarako, bi hauekin hau zuntzituko gulako eta 1000 puntu galduko ditugu. Baina, bueno. Ziren puntu. Eta erain eraso zuzena. 1000 puntu gutxiago eta erasi dugu. Hau izan da den, lagun okurren gara arte, agur.